Frantziako Mulan espetxetik Euskal Herria bihotzean. Jordan Martetegi Lizaso naiz, Euskal preso politiko. Abenduak 9, Paris. Galdetzen didazu zergatik eta zertarako. Ba, herri baten gehiengoaren mobilizazio eta presioaren potentzialitatean sinisten dugulako. Ekinaren indarrez, neguko jauregiak ere asaltatu daitezkelako. Iraganean txibertan batu ginen. Argel ezagutu genuen, Lizarran akampatu, Zuritzetik pasa, Loiolan elkartu, Ginebran alegindu eta Aieten lurreratu. Aldiro, Euskal jendartea ordezkarien bidez ordezkatu izan da une erabaki horretan. Gaur, orain eta hemen, Euskal Herritarroi dagokigu, konpromisu eta konfrontazioaren testigua denon artean konpartitu eta norabide berean bultze egitea. Herrindarra boterea ere badelako. Guk borrokaldi batez bat egin dugu bake artizauen kartzeletako itzuliarekin. Gure askatasuna lortzeko lanean ari zareteno eta hemen, barruan, borrokan ari garenon artean, loturak eraikitzea eta estutzea zein garrantzitsua den azpimarratu asmoz. Herriarenak garelako, herrian behar dugu sustraituak egon. Luzok erakutsi zigun, Baionak 4 haizetara zabaldu, inmobilismo estatu politika bat badagoela gainditzerik. Horregatik, espetxe politika kriminal hau lehertu artean, Frantziar gobernuan irekitako arrakalan sakontzea dagokigu guztioi. Ipar Euskal Herriko eragile, alderdi, instituzio eta artizauak eredu, borondateak batuz, kontzientziak astinduz, gehiengo sozialak aktibatu eta mobilizatuz. Eta hortarako, abenduaren 9, Paris dugu hurrengo ezinbesteko geltoki. Zuek kanpotik, guk barrutik, baitu politikorik gabeko Euskal Herria lortuko dugu.